Jaun Andreok, hau da hau emozioa, partidua bukatzera doa, 5 segundo besterik ez dira falta Euskal selekzioa, punto batez, markagailuan aurretik, 3, 2, 1, amaitu da, Euskal selekzioak lortu du domina, lortu du urrezkoa, 10. urrezkoa da, sinestezina, ikaragarri hemen bizitzen ari garena, eta gu lekuko izan gara. Bizitzako ametsa. Ametsa. Alaitasuna. Kristona. Ai ama, hau poza neurea. 10. aldiz zigun haute gaur Mastangora, baina orain gontan, 1974ean Everestean ez bezala, milaka milioi lagun begira ditudala. Baina ez da bide erraza izan. Urte askotan debekatuta egon naiz, zokoratuta, eta arriskutsua zen nirekin agertzea. 1977an legeztatu ninduten, egun hori ez daukata hasteko. Eta handik 2 urtera Euskadiko bandera ofiziala izendatu ninduten, ohore handiagorik. Orain, hemen Olinpoaren gailurrean nagoela, honaino iristea posible egin dutenak gogoratzea, horixe egokitzen zaigu. Eta aitortu behar dut kirolariak beti bide lagun zintzo izan ditudala. Everestekoa aipatu dudala uste dut. Nire lehen gailurra, Martin Zabaletaren alboan, artean Franco bizi zela. Franco hil eta gero ere, artean debekatutani, zirraragarria izan zen Kortabarriak eta Iribarrek eskutik helduta Atotxako zelaira atera ninduten eguna. Geroztik, kirolari euskaldunek bihotzez maite ninduten arren, beste bandera baten pean aritu behar izan dute. Baina Euskadik bere selekzioa lortu baino lehen lehiatu ziren euskaldunaiek gabe, ez nintzen ni egongo orain nagoen lekuan, eta merezi duten eskerona zor diegu. Nik, egia esan, poz hartzen nuen euskaldunen bat txukun lehiatzen zen bakoitzean, eta pentsatzen dute eurak ere poz handia hartuko zutela domina edo diploma irabaztean, baina gustora jakingo nuke zer nolako poza izango zuten paparrean ni ninderamatela lehiatu eta irabazi izan badute. Arrotasuna. Bueno, lehenengo gure ametsa lortzia da, eta, bueno, Euskadi bezala lortuko bagenu, herriari zor diogun meritu bada. Suposatzen dut asko handiagoa, sentimendu, barruko sentimendu berezi bat edukiko nuke, seguro, oso fuertia dana. Gure herrian parte gara, eta gure herrian izenpean txapelketetan aritzia, beti da zeo zerre politxa eta esanguratsua. Ai, susmoak nituen sentimendu sakon bat izango zutela, baina ze polita hitzoiek entzutea. Eta noraino eramango naute. Zein da gure jomuga? Proposatzen duen arte, helburuak markatu egin behar dira lehenengo. Nire ustez ez dakago limiterik, azkenian gure izateko eria berezia da, euskaldunen izateko eria, eta horrek izateko era horrekin gauza asko lortuko ditugu seguro. Euskal Herrian betidanik kirol maila handia onda arlo guztietan, kirolaren arlo guztietan, eta, bueno, hain herrialde txiki izateko, uste dut mundu osoan edo potentzia handiena ezean gaitezkera. Nire kasuan, igeriketa egokituan, base oso ona dau gure inguruan, eta nik uste dut igerelari honak dauzela gaur egun, eta gaztiak forte datozela, beraz, mundu mailan maila ona izatera heldu algarela.